Etxezarretarategia sortu zuten gure gurasoek 1955ean, 70 urte aurten betetze ditugu. Gaur egun lan egiten dugu anaiak, nik, anaiaren seme batek, Aitorrek, nire seme batek, Enetzek, eta beste lantalde polit bat dugu, eta guztion artean 12 lagunek lan egiten dugu hemen. Hirugarren generazioa hemen egoteak, hemen aritzeak, horrek kriston ilusioa sortu ditu. Gaur egun zoritxarrez ez da normala. Gure aitak irakatsitakoa besterik ez dugu egiten, hau da nik jarraitzen dut baserritara joten, erostea. Beretxa niretza da, ni jaionitzen tokia, eta gurasoak ja noski hemen zeuden, eta txiki-txikitatik hemen bueltaka, koskortzen hasi orduko enkarguak eramaten, sare sozialetako salto hori lagun batek komentzitu gintun, ikusi gendun zegoela horre zerbait. Lana inbertitzen dugu, dirua inbertitzen dugu, baina noski emaitzak gure fakturazioa nabarmen igo da, nabarmen. Baina ez bakarrik online salmentan, gehiena nabaritu dugu hemen. Lehendik ari den merkatari bati esango nioke dena arriskatu gabe, baina beti probatzeko gauza berriak, eta berriari noski bere burua ondo prestatu, animatu, ireki, eta gero ja probatzen joteko gauza berriak, baina kalitatea eta profesionaltasunarekin.